proiektu honen funtza izango zen zeula adimendun txiki bat sortzea. Ekoizpen makina bakau, hori tornoa, eta gero dakau izango zen neurtzeko makina bat, kasu honetan biziozkoa. Orduan zeula adimendu honek ingo zaban, pieza produzitu, pieza egin, eta gero pieza neurtu, eta automatikoki konpentsatuko luke piezaren akatzak. Orduan gizakia sartu gabe, hori eskua sartzen makinari. Orduan hori bakarrik faltako akabon urrengo pauso txiki bat. Izango zara robota jartzea eta robotizatu. Azken fina zeula adimendunen bat lortzen. Izango zen bukle itxi bat eginez. Makinaren artean, neurtzeko makina, produzioko makinari pasatzen dio datuak, eta azken finean zeula txikitxoa lortzen da adimenduna. Kasu honetan pieza mekanizatu berri dago. Atatzen dugu, neurtzeko makinan jarriko dugu. Biziozko makina bada, Bitxi Vision markakoa. Neurketari ematen diogu, ontsa neurtzen hasiko da. Diametroak eta luzeerak neurtzen ditu. Akatz batzuk topatu ditu, konkretuki 9 zentesimako akatzak. Hor, grafikoan ikusi daitekenez 9 zentesimako akatza dago. Automatikoki pasa dio paso errore akatz horiek makinari. Berak desgasteko tabletan duen datuak. Eta horren arabera, suposatzen da hurrengo pieza egoki perdoi barruan egingo duela. Kasu honetan bigarrengo pieza da, behin zuzendurik, lehengo akatzak, 9 zentesimako akatzak zuzendurik. Hortako biziozko makina utuko du pieza. Eta, neurketari emango jo. Restart emango jo. Eta diametroak eta luzeak hasiko da neurtzen. Eta ia perdoien barruan dago. Ikusten denez, lehen gorri zauan, hori da kanpo, perdoiete kanpo. Bigarren pieza hau berdez dago, hori da ondo dago, eta ia zuzendurik akatzak. Armeria Eskola.